Bestela, mezu pare bat, aberri batzarra hoi, erki batzarra eukidegu, eta bertan hitz egin dugu, baina etorkizunari begira, 189 egun falta diren honetan, nik uste garbi euki behar deula helburua, da helburua izan behar du atzea berriz, lokartuta egon bada esnatu dezagun, Gipuzkoako gizartea, zatik Gipuzkoa ditun ezaugarriak kontutan eukita, bai ekonomikoki, sozialki eta baita ere politikoki, zezanik ez euskara arloari dagokionez, edo abertzaletasuna berari dagokionez, gidaliburu hori Eusko Alderdi Jeltzaleak idatzi du neurri handi baten. Da nere galdera da, zenek ekarri du Gipuzkoa honaino? Guk ezin dugu patrimonializatu hori. Alderdia zaratago Euskaldun, Gipuzkoar, jende asko dagoelako, gizarte asko dago. Baina inork asmatu baldin badu, lidergo horretatikan abiatuta Euskal gizartearekin, Gipuzkoako gizartearekin bat egitea, izan da Eusko Alderdi Jeltzalea. Zenek ekarri du honaino Gipuzkoa, puntu honetara. Ezker Abertzaleak, noiz izan da Ezker Abertzalea bide lagun, noiz? Ze akordioetan ikusi dezu Ezker Abertzalea azkeneko hamarkada guzti hauetan? Ze akordioetan ikusi dezute? Arlo sozialean, kulturalean, ekonomikoan, ze arlotan ikusi dezute Ezker Abertzalea bide lagun bezala? Baina guain, tornak aldatu indira. Zergaitik? Estrategi batetikan beste batera pasa dutelako. Eta aitzaki bezala, referente bezala, esaten dute ez guain, estrategia aldatu duguk, baina guain eredua aldatu behar dugu. Indarrean dagoen eredua aldatu behar dugu. Da hor, garbi hitzein behar dugu. Guk ezin dugu patrimonializatu, berriro diot. Baina erantzunkizuna gurea da, nagusiki. Eta aurrera egiteko desafio konkretuak ere bide guzti horietan aurrera egin ahal izateko guk jarri behar ditugu. Euskal gizarteari eskaini behar dizkiogu. Zeratik bestek politika egiteko dituzten hipotekak nik ez ditut aipatuko. Baina garbi dagoena da, oraindikan ez daukatela, ez da urrutitikan ere, herri proiektu bezala aitortu daiteken ezer. Momentu honetan, behaien ibilbidea da, badakigu, Madrilekoa, al reclinatorio constitucional, una y otra vez, cuantas veces sea necesario, eta gero hemen, modeloaren aldaketa exigitu. Guk geurera. Alderdi honek bere ideologia resumen bat egin beharko bagenu 3 puntu aipatuko nituzkenik. Bat, abertzalea garela, Gipuzkoarrak gea, ados, baina Euskaldunak gea, gure nazioa Euskadira. Hori bat, eta nazio horrek bere etorkizuna erabakitzeko eskubidea du. Bigarren puntua, izaera demokratikoa. Egin beharreko guztia, egingo dugu herritarren eskutik, da gehiengo sendoen eskutik. Da abertzaletasunaren ardatza Eusko Alderdi Jeltzalearen inguruan osatuta dago. Eta bide lagunak egon daitezke, eta ikusiko ditugu bidera atatzen dira. 3, zein da gure eredua? Ze gizarte egin nahi dugu? Zatik askotan esaten da, bueno, batek esaten du, ni sozialdemokrata nahi, beste batek esan dezake, ni kristaua, ze eredu dauka Eusko Alderdi Jeltzaleak? Ze gizarte nahi du? Guk komunidadea aipatzen dugun horretan zertaz ari gara? Jakina, banatu alizateko sortu egin behar da. Badakigu gure justizia sozialeko abiapuntu hori oso sendoa dala. Eta solidaritza eskutik dijoala. Eta sortu egin behar dela banatzeko. Baina guk herri osoari begiratu behar diogu. Herri osoari. Eta ez goaz, ez mutur bateko, ez besteko puntuetara iristeko estrategiakin. Nahi dugu herri honen ardatza izan, da ardatza izateko ideia garbi euki behar dira, herri bateko seme-alaba gara, ez bi herrietakoak, ez herri eta nazio bereko seme-alaba gara, bigarrena demokrata gara,
Da hirugarrena, gizarte justu bat nahi dugu, justua, da horrek esan nahi du, inor ezin dela baztarrean utzi. Da hori ulertu behar dute goien daudenak, eta behien daudenak ere, jakin behar dute Eusko Alderdi Jeltzalea bide lagun izango dela, bide hortatikan ateratzeko.